Dagoeneko Zurrolako butaka saioaren gaurko azken minutuetan sartu gara eta kritikarien solasaldia ere badugu. Dakizuenez, ara eta ona ibiltzen dira eta beti ere ba, iragartzen ditugunak ez dira guztiak gurekin izaten gaurkoan, batamalez, Iretxe Fresneda garako kritikariak joan behar izan du, filme bat ikustera, ba, orutegiek ere ala ekartzen dutelako arazoa, baina dira, behintzat, zorionez, urtzi urkizu beti ere berriako kidea gurekin izaten dugu eta gaurkoan, estainekoz, Maia Muruaga, Euskal Irretetako kidea ere gurekin dugu. Kaixo Maia eta ongietorri. Kaixo, mil esker. Eta gurekin ere urtzi, kaixo urtzi. Kaixo. Beti ere prest, gaurkoan ere bestelako filmak aipatzeko. Dira Maia, orain arte ikusetakotaz hitz egin nahiko genuke, baina bereziki jakin Euskal Irratietan nolako jarraipena egiten ari zareten zinemaldiarena. Ba, urteroko jarraipena egiten dugu Euskal Irratietan, hau da, Donostiako zinemaldia hurbilagotik ezagutzeko aukera zabaldu nahi dugu, eta hartara ba, ni biltzen naiz, kritikari batekin ondoan, ba, hainbat film ikusten, elkarrizketak sortzen, eta pixat, ba, ekartzen duenaren berri, zinemaldiak ekartzen duenaren berri ematen. Orokorrean hartzen duzu zinemaldia edo bereziki Euskal Ekoizpenei tartea eskaintzen duzu? Euskal Ekoizpenei garrantzi berezia ematen diegu beti eta horregatik solasaldi momentuak Euskal zinegintzan ari diren zine zuzendari edo aktorekin ba egiten ditugu, baina hartara ere sail ofiziala noski aintzat hartzen dugu eta saiatzen gara ba, egun ez egun filme baten inguruan mintzatzen aldugu moduan, txikiagoak baititugu. Baina noski, filmak ere ikusten dituzue, eta aukera ere izaten duzue. Orain arte ikusitakoetatikan, zein da hola bereziki gustatu zaizkizunak? Film gutxi ikusi ditut, hori aitortu beharra dut, ez baitu denborarik denetara iristeko. Euskal Ekoizpenetan, Bitxirula, Non eta Handia filmak ikusi ditut, eta gehien iritsi zaidana niri Handia pelikula izan da. Zergatik? Ba, kontatzeko moduagatik, filma entretenigarria eta harina bada ere azpigai asko unkitzen dituelako eta sartu naiz historioan. Egiazko gertakarietan gaina oinarriturik, ba, egia esan sartu naiz filman eta emozio handia eragin didan filma ere denez ba, hartara, bai, iruditzen zaite ba, ona izan dela, egin duten pelikula eta espero dut urrunera iritsiko direla ere. Ikusiko dugu, larun batean sariren bat eskuratzen duen Handia filmak, baina beste bi filmera aipatu dituzu eta nola, hainbaten iritzia dagoeneko bildu ditugun, urtzirena bestea beste film horietaz, Non eta Bitxirula ere, zer iruditu zaizkizu? Ba, film ausartak, eta egia esan, bai batak eta bai besteak deskolokatu nauten filmak ere direla esango nuke, alako ariketa berezi bat indute batak bai besteak eta egia esan zoriontzekoa da ere egin duten lana batez ere Non filmakoak izan dituzten ahalekin eta proiektua nola eraman duten ere ikusitan uste zenbaitza ona atera dutelako. Egin dituzuen elkarrezketen artean Euskal Irratietan entzun daitezkenak beti ere gustu baduzue zein elkarrezketa edo interesgarri azpimarratuko zenuke? Denak, nire ustez, denek dute zer esan da, eta bai, denek ematen diote begirada berezi bat, ez? Bai, beraien proiektuari buruz, eta baita zinemaldiari buruz ere, eta nik uste denak duela interes, eta denak izaten dela, berazgarria, ez guretzako ere bai, ikusirik ere, iparraldera film gutxi ere iristen direla, izaten baita aukera handia guretzako Euskal ekoizpenak zertan diren ere ikusteko, ez? Eta zubi hori eginez, ipar Euskal Herrian zere eramateko. Urtzi, zurekin goaz, zeren beste film batzuk ere baditugu, Euskal ekoizpenekin abietuko gara, gerora, ba, bueno, nazioarteko filmei ere akaso ingo dugu azpimarra txiki bat, baina bi, aipatu nahiko nituzke zurekin. Batetik, elkarrekin Together dokumentala, hemen izan genituen bultzatzaileak, bai ekoizlea eta zuzendari eta baita ere protagonistako bat, zure iritzia ere jakineko nuke dokumental honen inguruan. Ba, Elkarrekin Together oso dokumentala interesgarria da eta indartsua, bisualki esan dezagun, ikusten da baliabide asko jarri dituztela eta Pablo Iraburu eta Migeltxo Molina ezautzen genitun, aurretik beste dokumental batzuk, Pura Vida eta Walls eta oso lan ona egin izan dituzte eta kasu honetan ere, ba, historio bat berez, igual, zinemara emateko pixka bat zailago izan zitekena, Xabier Agotek aipatzuzun, nola, hau ez da James Bond, zaka, indusketa bada, uarte baten, baina hortik lortu dute film erakargarri bat egitea, eta oso gomendagarria da Elkarrekin Together, nik uste aukera duenak ikus dezala, ze merezi du.
Galdetunen nizun ere, dorkoan areka film laburra egin duten kidea ditulago, okeraz banago ikusi duzu. Bai. Eta ez du, gehiagirik esan, bertsolaritza bai duela oinarrian edo, baina historiaren zertzela txiki batzuk ere nahi ditugu komendatu zure hitzez, zer ditu zaizun eta zer kontatzen duen labur esan da. Bai, ba, hor dao emakume baten historia, aki aztun ez autu, bakarrik daka akiaren argazkia, eta aita intzuten, 36ko gerran, ba, areka batean utzi fasistek, eta, bueno, ba, hor, frankismoan ondoren, ba, biktima eta, bueno, pertsona asko izan dira, behaien senideak izan dituztenak, ba, hor, arekatan, eta, kasu hortan, histori hori da, ba, 36ko gerrako oroitzapena, memoria historikoekin lotutako histori hori, Andoni Gainaren bertso ederrekin. Nazioarteko zinemagintzari dagokionez, hainbat filme ikusi dituzu, seguruenik ez nahi beste, baina orain arte ikusitakoetatikan zeinek harritu zaitu gehien? Harritu, postu, zoriondu eta pertsona hobea sentitu nitzan aretotik atera nitzanean, bai Agnes Bardaren Bizatx Bilaiz ikusten. Hori nik edo norri gomendatuko nioke, proiektatzen dutenean edo ez dakite areto komertzialetara noiz iritsiko ote den, baina Agnes Bardaren Bizatx Bilaiz benetan zoragarria film ba, da oso oso ederra eta oso ondo pasatzezu, barre, sentitzen dituzu gizatasunez betetako pertsonaiak, behaiek ere bi protagonistak Agnes Bardabera eta J.R. argazkilaria nola ibiltzen diren herri txikietan Frantziatikan gauza benetan ederrak egiten bertako jendeakin eta bai, orain arte ikusitakotatik igual gehien gustatzen zaiena hori izan da. Gero ikusitugu beste batzuk ere interesgarriak, baina momentuz Bizatx Bilaiz. Maia, zure galdetuko dizugu, esan duzu ez dituzu filme asko ikusi. Nik zoritxarrez, ere ez. Baina tira, ikusi dituzun bestelakoetaz, Euskal Ekoizpenetaz aparte, bada bereziki gustatu zaizunik? Ba, aitortu behar dizut Euskal Ekoizpenez gain La Cordillera bakarrik ikusi dudala, eta zerbait falta zuen filmak, eta ez zait iritsi beraz. Ezingo nuke esan ere, ba, sail ofiziala zertan den ez deuz, ba, tamales ez dudalako ikusi ekoizpen handirek, filma handirek. Bintzat Euskal Ekoizpenak bai, eta hori ja dagoeneko ez da gutxi. Bukatze aldera, datozen egunei begira, bai zuri eta bai urtziri, galetuko dizuet, izango zu beste filmerik ikusteko aukera bintzat? Saiatuko naiz larun baten etortzen, bihar estudion baitut askilan, eta Glenn Closek parte hartzen duen pelikula, ez dut gogoan nola duen izenburu. Glenn Closena? Glenn Closena. Pelikula. Bai. Saiatuko naiz, itxierarako, itxierarako galarako. Klausurako filma. Eta bo, ikusiko, zer nola aurkitzen da izen eta ze gorekin ere. Zer den ere, zinemaldean lan egitea tokatzea eta denera ezin iritsi alizatea. Baina urtze badaka, aukera hori eta uste dut laster bada beste film ezagosan polemikoa da, baina ikusteko aukera izango duzula eta iritziare jasoko dugula idatziz agian zure zutabean eta bestela ere gure saio honetan. Bai, gaur gauean Fede Tarras ikusteko asmoa daukat eta irutzen bazaizu larun batean azken egunean hitz egin dezakegu film horren inguruan, bihar gaina prentxaurrekoa emango dute 12:30etan, hor izango dira euskal aktore batzuk ere tartean ba Gorka Otxoa eta Miren Ibarguren, da bueno, ea ze komentatzen duten zuzendariek ere filmaz, karteletako polemikez aparte, filma ikusi nahi dugu eta filmak zer ematen duen. Gero baukat asmoa baita ere bihar Bulgariako film bat ikusteko eta bueno, ba ea nola bukatzen duen zinemaldia, ezta? Hori da. Agenda ere badogulako eta esan bezala larumata bitarte zer aipatua badelako Zurolako Butaka saioan. Ba urtzu gizu eta Maia Muruaga, mi esker etorri izanagatik. Zuri. Animo lanean. Bai, mi esker. Tokatzen, zuri ere. Bai, tokatzen den bezala. Urtziren babesarekin betere ondoro goazelako aurrera, esker kasko urtzi. Oso ondo jongo da eta gainera esan behar dugu gure taldeko lagun bat Bartzelonara joango dela eta bueno, animoak bialiko izkiogu Bartzelonan egingo duen, Katalunian egingo duen lana eta jarraipenagatik. Zalantzari gabe, aktualitateak ere badauka bere garrantzia gurean.